Elkartan ditugun buruosasun arazoak dituzten pertsonentzako laguntza taldeak, hoxe dira. Bakoitzan ibilbidean, eusgarri bat izan dadin, ez? Azken batean pertsona baten ongizatean tratamentua ez da bakarrik medikua, baizik eta hor beste faktore asko daude, eta gugea aulki horren beste hanka bat, ez da? 10 bat pertsonaz daude osatuta, eta profesional baten presentzia bertan dago, pertsona bakoitzai ere lagundu ahal izateko barrumina hori eta askatu dezan, ez? Depresio duten pertsonentzako egiten duen ibilbidea, azten dira arreta individual batian, depresio duten tailer konkretu bat egiten dugu, 4-5 saiokoa, eta pertsona ondo sentitzen balima, gustora sentitzen balima talde baten aurrian, orduan eskaintzen dugu talde laguntzan parte hartzea. Agifesera iritsi nintzen, periodikoan irakurri eta gero, talde berezi bat egin behar zutela depresioari buruz, eta telefonoz deitu nun. Momentu horretan nengoen inkapazidade batekin, depresioa dela eta oso momentu ilun eta gogor batean nengoen. Ez nintzen izan oso konstiente aurren berrin, porque tristura handia azaltzen momentu askotan, baina tristura bezala definitzen nun. Lo que pasa que iritsi zen momentu bat, lo egiteko arazo handia nuzkan, jateko, hoietikan jaikitzeko, eta jo nintzen kabezerako medikoana, eta hor erabaki zuten depresio baten barruan nengoela. Taldearen helburua da pertsona bakoitzan ongizate hortan aurre egitea, ez? Bai depresioa dauken pertsonak sintoma aldetik, bereien bizitza ez hain kondizionatuta ez dezaten bizitzu, eta beste diagnostikoa daukenena berdintxu, ez? Azkenean, gaixotasun honek ekarri ditun sintoma aldetikan eta gutxitzea, eta azken batean diagnostiko horren atzean pertsona bat dago, eta pertsona horrek ditun ilusio, motivazio eta desio guztiak berriro berreskuratzea eta bizitzan aurrea egitea, ez? Laguntza taldea niretzat izan da, betaurreko ilunakin bizitzen gehan jenerarentzako, edo niretzat behintzat izan da como una tabla de salvación. Bilatu dut babesa, errespetua, beste batzutan isiltasuna, malkoak konpartitu ditugu, parrak. Ispilu bezala egiten didate askotan ere taldikideak eta hori asko laguntzen dit. Talde batenko pertenentzia importantea da bizitza honetan. Eta holako, diagnostiko bat etortzen zaizunean, beldur asko ematen du. Hau gertatzen zait, bestea gertatzen zait, hau betirako izango dan mezu hori bialtzen zaigu, ez? Eta azkenean gaixotasun bat badao, baina gaixotasun horti aurre egitea ere alda, ez da? Eta azkenean taldeak ematen diguna hoixen da, ez? Esperantza real bat, bizitza batek nahi du heinekoa lortu lehikela, ez da?